Kaixo lagunok, hemen atorkizue eskulantxo batekin. Ea gustatzen zaizuen. Egun hauetan nola badakidan sukaldean aizeatela landalan, bakizue postre desberdinak egiten, bizkotxok eta bar, ordun pentsatu dut apaindu ingo dugula pixka sukaldea. Zer iruditzen zaizue? Gure arrautzak pixkat, apainduta egoteko sukaldean. Ea, horretarako behar dugu arrautza kaxa bat, boligrafo bat, arkatza, goraiziak, kartulena, puskapare bat horia mokoarentzako eta gorria gandorrantzako. Eta kola. Ea, ikusten zuen arrautzak kendukoet, pixkat jakiteko ze itxura daukan. Ados? Bueno, markatu izuet gutxi gora bera, arrautza kaxan, ze zati, puskatu behar da. Marra beltzarekin, behar da, moztu, bai? Marra beltza daun tokitikan. Eta gero, bueno, indezakegu pixkat txukundu ertzak, eta ados. Bueno, hoien da gero, nik indet olako kartolina tira bat hartu, mukoa egiteko. Ados, indet erditik tolestu. Horrela, eta gero, mokoaren marrazkia egin. Marratatik moztu, eta orduan gehitzen da, horrelaxe, bai? Mokoa, ingo dugu, azpitik edo pegatu, eta gandorra berdin. Gandorra indet, beste kartulina puska gorri hartu, eta forma horrekin. Indiot hemen, ikusten duzu bezala, luxexegoa, gero hemen, bai, arrautza kajako txulon sartzeko. Eta alaia gehitzen da hor, itxatxirik, nahi bazute, kola pixkatere eman ez mugitzeko, ados, eta gero, indezakezut ere bai, margotu. Marraztu egoak, edo, bueno, ni pixkat utzi detorrela ondo ikusteko, ados. Gero bakoitzak indezake, nahi duen koloretan, edo apaindu, edo, ados, eta falta zaiguna. Eta listo, hortzen daukagu gure oioa. Espero dut gustatu izana. Bale? Hurrengo arte. Aio!